Eskoziako ibilbidea hasteko honako gaztelu ederra erakutsi nahi dizuet. Athol Blairreko gaztelua da, 1279an hasi ziren eraikitzen eta urte askoan zehar jabetzaren inguruan tirabira ugari izan dira. Baina gaur egun Atholeko titulua duen Murray familiaren eskuetan dago. Eta niri behintzat atentzioa deitzen dit, holako gaztelu txarra duen familia Hego Afrikan bizi dela jakiteak. Behar bada, eguzkibila joango ziren, ezta? Jakin zazue Europako armada pribatu bakarra hemengo 100 eskoziarrek osatzen dutela eta Atholeko Highlanderrak deitzen dietela. Highlandetako jokuek noski gure herri kirolak ekartzen dizkigute gogora. Baina kontuan izan, gure kasuan baserriko lanetan dagoela kirolaren erroa eta eskoziarren kasuan aldiz gerran. Highlandsetako jokuek garai batean lotura estua zuten Gatherin izeneko topagune batzuekin. Gatherinak klanen bilerak izaten ziren eta joku hauek erabiltzen zituzten gerlaririk onena aurkitzeko. Hemen ikusten ari zarete mailu jaurtiketa eta esan digute arriskutsua dela, baina ez lehiakidentzat, batzutan ikuslentzat. Horregatik atzean jarriko gara. Hemen daukazue jokuetako beste modalitate bat, enbor jaurtiketa harrigarria benetan. Begira! What's the most important, technique or strength? Well, I would say technique. But strength is very important. It's like comparing with horses. It's like comparing a Clydesdale with a thoroughbred. So you need to be fast but strong, and that will make you the winner. Do you think I can compete? No chance. No? You've got no strength and you've got no technique. Thank you very much. Cheers. Ba, gure lagun eskoziarrak esan dit ez daukadala ez teknikarik eta ez da indarrik ere, baina ni saiatu egingo naiz. Ba, ez dauko da. Could you teach me a step? Yeah? Yeah? A step? Right guys, just do that. Excuse me. Go on, 1 foot then the other. The commercial side of the stage. Okay. We'll do the hands in a minute. Output of Try that that again, just being no Scotch hands. and lamb. Just the feet. No hands. No hands to the beginning. 5, 6, 7, go. The apple gathering is a great break for the shepherds and the cattlemen who have been working very hard at planning. Okay. Thank you very much. Hemen atzen daukagu Atholeko dukea, baina horrez gain ez dut aurpegi ezagun gehiago ikusi hemen, baina jakizazue urtero garai hontan iraileko lehenengo larun batean Elizabeth Bigarrena erregina Bramerren ospatzen diren jokuetara joaten dela. Hain zuzen, bera delako joku horien babeslea. Baina, zer gertatuko da Eskoziak independentzia lortzen badu? Erreginak jarraituko aldu jokuetara joaten. Nor daki?